Dakizuen bezala duela gutxi komunikabidetan ikusi ahal izan genuen bai barrenkaien zein barrenkaie barrenan e, dagoeneko eta after tabernei dagokienez dagoen problematika sakona. Dakizuen moduan barrenkale barrenkalen bi after hauetako daude eta barrenkale barrenan hiru eta bueno ba Akumulazio honen ondorioz, pentsatzen duguna da, ba, esina dela, auzoan suertatzen ari den egoera bueno, deskontrolik edo kontrolik gabeko eh, jendea hor bildu eta zarata sortzeaz gain, ba bueno, hainbat araso sortu dituzte, bertako bizilagunekin, ez? Gainera, gai hau, ez da gaur egunekoa, baizik eta zei urtetik ona datorrela, udaletzeak zei urte hauetan ez du eseregin, egin, eta horregaitik ba, bueno, bizilagun hauek antolatzea eta plataforma bat osatzea pentsatu dute. Ba, zertarako, ba, gaia benetan, em, gaiari edo arasoni aurre egiteko. Momentu honetan, pentsatzen duguna da, egun dugun legediak oso eremu sehatzetan, e, eragiten duela, hau da, tabernatik barrura gertatzen diren gauzetan bakarrik eragiteko gaitasuna daukala, baina ez duerik ez dago, taberna kanpoan gertatzen denare, ba bueno, e, ostalari horren ardura badela, eta modu batean alabestean, modu integralean tratatu bar direla, hauek Sortzen dituzten arasoak, ez? Horretarako badaude adibideak, badaude adibideak adibidez Barcelona, non badagoen ba e, horrelako m, parte hartze publikoa duten lokalen lokalen erregulazioen inguruan ordenantza integral bat. Integral haseentzutan, ba bueno, ez bakarrik eremu urbanistikoa, baizik eta baita ere txertatzen ditu ingurugiroarekin harreman zuzena dituzten elementuak edo espazio publikoaren okupazioarekin zuzenean harremana duten hainbat elementu ere txertatzen dituzte eta eta horrela modu integral batean tratatzen dira arasoak, ez? Hemen udaletzean dakizuen moduan lokalaren barnealdean gertatzen dena irigintza saiak tratatzen du, lokalaren kanpoaldean tratatzen dena edo ingurugiroarekin harremana daukaten erosin elementu E, obraketa zerbaitzuekeko saia tratatzen du, espazio publikoa beste departamentu batean dago, eta deskoordinazio horrek sortzen ditu egun, kasu honetan barrenkalen eta barrenkalen barrenan dagoen desfase, orokorra, taberna hauen inguruan. Eta baita ere badago beste elementu bat pendiente dagoena, eta hori Eusko Jaularitzaren lana dena, eta da, inzuzen ere, ba, after taberna hauek, ba, legediaren barruan sartu behar direla, momentu honetan egoera alegal batean daudela esan dezakegu, taberna hauen trataera edozein beste trabernaaren trataera berdina daukate, eta duderik ez dago, ba, bueno, e, eragina, inguruan sortzen duten eragina ez daukala azerik ez? Orduan, udala batzan planteatuko duguna da bat, udaletzea inaurriak hartu behar dituela barrenkale eta barrenkale barrenen sortzen ari diren arazoi aurre egiteko, eta bi, e, eusko jaularitzari eskatuko dioguna da, after hauek e, regularizatzen azteko aurrera pausuak eman ditzala. E, Katalunian adibidez, badago, eremu horretan regulazio bat, eta adibidez, bosteun metro baino gertuagoko Etxe bizitza batzuen inguruan ezin da horrelako tabernarik ezarri. Adibide bat esan daiteke, hemen astertu barko dugu, baina edosein kasutan Eusko Jaularitzak aurrera pausuak eman eman beharko ditu after hauen egoera legalizatzeari begira.